Bueno, guri daukionez dena hasten da kezka batekin. Kezka guk uste gendun gu ginela bakarrak, gu esaten dudanean, esaten ari naiz Euskal Herriko Bertsozale Elkartearen inguruan gabiltzan batzuen zeran, ez da? Kezka bat, eta kezka hori izan jendearen euskeraz bizi omen garenon komunikaziorako gaitasunaren galera. Hori izan kezka. Behar bada kezka hori Bertsozale Elkartean sortzea normala ere bada, hor inguru hortan ibiltzeak berekin dakarrelako oso inguru euskaldunetan eta batez ere zahar jendeekin tratuan egotea, ez bakarrik bertsolariekin, baina oinatin, Azpeitin eta hango zarri entzuten dizut, orduan irudipena zan, irudipen erabat abstraktua eta erabat intuitiboa bakarrik, baina oso fuertea, zenbat galdu dugun zaharroien gandik guregana. Eta hemen nire burua gaztetzen ari naiz, Andoniren belaunaldi berekoa eginez. Eta konstatazio horrekin batera, irakaskuntzan ere bagabiltzan ez batzuk, beste konstatazio bat oraindik ere larriagoa izan, larriagotzat bizi genduena. Eta da, bai, guk joaten geanean Azpeitira, Oñatira eta zaharren artean anazten geanean berriketan, gehatzen gea harrituta, guk eguneroko gure jardun akademiko plastikozko hontan erabat baztertuta, aztuta eta atzenduta dauzkagun zenbat baliapide luzimenturako jendea emozionatzeko eta zenbat estrategia dauzkagun, ez dakit oain esan liteke hitz hori, baina armarioan gordeta. Armariotik noiz irtengo. Zenbat. Eta ez dira paradigma arraruak eta adiz bat sekula entzun gabea, ez, gauzai simplenak dira. Une jakin batean, une egoki batean adibidez, oidek esatea, guk de puta madre esan beste burutazioik ez daukagunean. Ez gera ari, zaharroiek ze adizki dazki, ez. Zaharroiek dakiten hori ze ondo baliatzen duten komunikazio eraginkorra moldatzeko. Pasaizo bat kontatzen, ze abilda daukaten da bar. Eta hortik somatzen gendun gurera, ustez komunikazioan aditu edo gabiltzanon gana, ze nolako galera dagoen. Ze motzagean komunikazioaren zentzu horretan. Eta bigarren konstatazioa, are larriagoa zana, da, eta ze alde dagoen gugandik atzeti datozenen gana. Beraz, galera mailakatua, galera handia zarren gandik gure gana, eta behar bada galdera handiagoa gugandik, nik 22 urteko ikaslea dauzkat unibertsitatean, ibilbide guztia D ereduan egindakoak, oiekiko. Oiek gure aldean, ze eskasa dien komunikazioaren zentzu horretan. Horrekin ginen kezkatuta. Eta, kezka horri forma ematen hasi ginenean, egin genituen guri gutxien gustatzen zaizkigun moduko bilera mordo bat. Bilera hori deitzen diegu zer geragu, nor geragu bilerak. Hau da, ze gertatzen da, nundi gatoz, noragoaz, zer egin leike, hola izan zen alako nebulosa moduko bat. Eta orduan, inguruan begiratzen ikusi gendun, ez geragu bakarrak, kezka hori daukagunak. Eta horrela adibidez topo egin genuen, nik oraindik ere dozeinik gomendatuko nioken Koldo Izagirreren Euskal Lokuzioak liburuaren hor dago liburuei, gero bukaeran emango dizu lako bibliografia talka, baina ez du merezi. 1981 liburua da hori, eta han bertan Koldo Izagirrek zioen honako hau. Lizardik baino prosa hobeagoa idazten du gaur egun edozein gaztek. Baina inok ez duaren grazia. Eta esaten du, mintza eta idazketa korrekto bat alegindu gara egiten, estilori gabeko bat, jardun neutro bat, mintza eta idazketa inuzentaren bila. Eta beharrezkoa zen, bizitasuna sakrifikatu behartzen, korrektotasunaren truke euskera biziko bazen.
Eta esaten gendun, hauxe da guk esan nahi genduna. Jendeak gehiago daki, baina komunikatzen okerrago daki. Eskaseago da. 81 da hori. Eta orduan, Koldok berak hemen esaten duen bezala, orduan kontuatzen ginen, hemen normala dan bezala, orain arteko alegin euskal zaleen alegin gehiena bideratu da euskararentzat hiztun eta alor berriak irabaztera. Hau da, kantitatea lortzea, masa kritiko bat. Eta hori ez dugu gu kritikatuko. Eta Koldok ere ez du kritikatzen. Hau da, esan du, hori egin behar zan. Hori egin behar zan. Kantitateari eman barzitzaion. Hemen, zoritxarrez ez zitzaigun okurritu txostenarentzat kalitate beste hitzik. Eta badakigu nola dagoen kutsatuta kalitate hitzak gaur egun. Ku famoso horrekin eta ze txerrikeriak sartzen diren konotazioetan kalitatea aipatzen dugunean. Baina guzkera hortazari. Eta gaina, guk hemen isilik egon marko genduke, baldin eta aurretik beste batzuk kantitatea irabazi ez balute. Oda, kalitatea esaten dugunean, ez gera pensatzen ari, abaltzizketako puntan leudeken hiru euskal hiztun bikain hoiengan, hori ez da kalitatea. Kalitatea beste gauza bada, erabilerarekin oso lotua. Esaten duguna da, oso ondo dago egindan alegina, ezinbestekoa zan, eta kalitatearen inguruko diskusio honek eluke inolako zentzurik, aurrez, masa kritiko minimo bat segurtatu ez bagendu. Bale, baina hori esan dezagun, segi dezagun, oainik ez baitugu bukatu, euskararentzat hiztun eta alor berriak konkistatzen, baina hasi gaitezen serio eta lehentasuna ematen edatzen ari garen euskara horren kalitateaz. Eta orduan, ikusita ez ginela bakarrak, eta euskara biziberritzeko planak berak ere testualki dio, bestea beste ez dezagunantz, euskararen eta euskarazko baliabideen kalitatea hobetzeko apustua irabazi behar dela urteotan, hala dio, eta hori ikusten genuen, kalitatearen kezka, zorionez, nagusitzen ari zala. Koldo Izagirreren hitzoiek 81ekoak dira, baina guk jotzen dugu zerbait jartzearen 1987 jotzen dugu euskaltzaleen artean kalitatearen kezka nagusitzen hasi zeneko urtea, baina urte guztia dira arbitrario samarrak. Zergatik hori, batez ere orduan ateazalako, urte hortan 87an ateazalako Ibon Sarrasolaren euskara batuaren ajeak, lexikoan zenbateraino espainol gauden argi eta garbi erakusten ziuna, eta beste aldetik, etxealdeko propaganda egiteko, gure anaian joskera lantegi, joskeran ere nola ezkeran ari oso zuzen, hau da, kalitate kezkak dira nola bait. Orduan, hori dena ikusita, hasi ginen inguruan begiratzen, eta detektatzen, 87tik ona, nabarmen haunditu dan kalitate kezka horren barruan zertzegoen. Orduan, hitzaldietan konturatu bera, jendeak uste duela zuzen on eta jator eta gauza horiek guk asmatutako kalitate batzuk direla, ez da hori. Hoi dira, 3 parametro kalitateari buruz ari zirela dioten, edo ari direla dioten egileak aztertu ditugu, zehatz xamar, eta konturatu bera, kalitate hitzaren barruan, hainbat maila daudela. Kalitateaz ari direla, dioten guztiek ez direla gauza berazari. Orduan, asmatu behar izan genitun, 3 parametroiek, Ibon Sarrasolak zeuzkan beste batzuen bermoldaketatik, ez kalitatea definitzeko, baizik kalitateaz arduratzen direnak, zertaz arduratzen diren pixkat ordenatzeko. Eta bueno, orduan, pensatzen dut nahiko, ez dakit, guztien badezue oso gauza jakina direla, eman botoia eta jongo gara azkarrago, baina ikusten genituen kalitateaz hitz egiten zanean, 3 maila diferentetan jarri zitekela kezka. Kantitatearen utzita. Eta horren, hori edia, 3 famoso horiek. Euskara zuzena dan, edo ez dan zuzena, hortaz izan like kalitatea, hortaz arduratzen direna, kalitateaz arduratzen, izan like euskara ona edo euskara ez ona, jatorra edo ez jatorra, nolabait esateko, eta izan liteke egokia edo ez egokia. Orduan, 3 gauza horietan ikusten bada zer esaten zan eta nola planteatzen den,
bardun, uste dut, daukagun gaitz jatorrizko hori, gure kezka nagusia zen komunikazio galeraren kezka hori, desente argitu eta konponbideak bideratzeko pistak ematen ditu hiru kontzeptu hori buruzko hausnarketa sakona egiteak. Eta horretik, daude jarrita, ez gauza gehiago liatzeko. Orduan, lehen dabiziko maila batean, euskara kalitatea izan liteke zuzentasuna. Hau da, euskara zuzena da edo ez da zuzena. Euskara zuzena definitzen dugu erres. Hau da, euskara zuzena da arauen araberako euskara. Hemen ez dago euskaltzaindiak horik, eta hemen esan liteke berez dela euskara zuzena dela euskaltzaindiaren azken aurreko arauen araberako euskara. Azkenekoaren arabera zaila dalako harrapatzen dut, ez? Bat ikasten duzunerako berria daulako, ez? Baina, bueno. Orduan, horrek eragiten du maila guztietan. Hori da, adibidez, neurri batean, Ibon Sarasolaren zenbait gauza hor daude, zuzentasunean daude. Esango nukenik, zuzentasunean. Oso horreza da. Osea, zuzentasunak daukan mauka da oso horreza dela. Taina da, euskara zuzena da, osea, nahi ematen diazue folio bat, testo batekin, eta nik esango dizue zuzena da noeztan, ezer gilo galdetu gabe. Orduan da, txollo bat, mauka latza. Beti da gauza bera. Orduan ez dago burua nekatu beharrik, hau, zeinek idatzi du zerta, ez, aiba. Bira, atxa falta du, gaizki dago. Orduan, horrek eragiten dio, zuzentasunak eragiten du, ortografian, sintaxian, hau hori eta hura atxekin dira, eta hori denak, zailago daiak gidoia noiz jarri behar dan, baina hori ere da zuzentasuna da, eta ahozko jardunari... Pentsak gidoiaren da zaila den, Euskal Herrian bat zegoen desente zekiena eta gobernuko bozera maile egin dute. Bueno, zuzentasunak eragiten du neurri batean, baita ere hizketan oso arau gutxi daude, baina badaude batzuk. Eta alde hortatik, garbi dago ni hemen naizela zuzenari. Jendaurreko bilera formal xamar batean, jendaurre esan barko nukenik, eta ez jendaurre. Espero dut ikastaroan zehar, justifikatuta geratuko dela ene aukera, edo gure aukera, ezta? Esan edut, ez gea oso abilak, baina nahi izan ezkero justifikatu eta jende oso jatorra zarete esateko baina bagea, baina ez dugu egingo. Eda, sinistu diguzue, aigeala sakrifikatzen zuzentasun gradu bat, guretzat ajola handiagoko diren helburu batzuengatik. Bego oraingoz hor, ez da? Hori da, zuzentasunaren alorra, oso zuzentasuna da, hori ba, gauza fijo bat, arauak, eta betetzen badia ondo, eta betetzen ez badia gaizki. Vale. Urrengo koska batean, egon litzateke jatortasunaren kontu hori. Euskara jatorra, badakigu jator hitzak ze usain daukan, baina ez zaigu besterik, eta konsolatu daitezen pentsatuz, kalitate txostenaren itzulpena erderara egin gendula, oendik okerra gatzen dela, bengoz. Orduan, kastizo jarri gendu. Txotizaren konotazio eta guzti. Baina, ze esan nahi dugu, euskara jatorra, izango litzateke, euskararen usadioaren, osea, tradizioaren, edo tradizio horik ezean, senaren araberako euskara. Ez dira oso garbi nun dauden mugak zuzentasun hutsetik jatortasunera. Esan nahi dut, Ibonenak berak ere ez dakigu, hau hori ura atxik gabe hori gaizki da, hori ez da zuzena, hori zuzentasun hutsa da. Oain, esatea, haizu begira, motxila ez da esan behar. Bizkaztorroa esan barko genduke. Motxilak egiten gaitu espainol, berizten gaitu iparraldeko hiztunetatik,